Ni Jon Patxi naiz, 31 urte dauzkat eta onagarri nauzue, karnabalen inguruan berriketan itxea beste inor ez daukazuelako. Inaute ixetatik adibidez dauzkaten oroitzapen onak eta barregarrixak, dira behin nola irten ginean, pantzarrez disfrazeuta, olako melokotonezen almibar potetzar batzukin, atzian jarri ginuzen bi, eta goratzen naiz, ibiltzen gineala andanak saltokak, izton zarata eskaxa eta atzen. Eta beste behin santraje txuri batekin eta hemen jositxa geuzkaun olako marra gorri batzuk. Eta hemen bebai zeren olako txilito batzuk zagatia eta atzeko. Burmuinean hiltzauta hola gelditzen jau gauza batzuk eta hortaikoa da, batzutan hangaenia sosia eta neo lagun artean, ban baraban abestu izan du. Egisa da, ikastolan ikasi itxutela nik karnabal desberdinak, Euskal Herrikoak. Egisa baitxa igual inauteri horrek ikastia, ez da bela emuten hain garrantzizkoa, baina ikusten dut arlo desberdinak erakutsi bidiela, hola, jente desberdinai, leku desberdinetatik helduko jakolako Euskal Herrixa maitatzeko, sentitzeko, gorpuzteko eta ez dakit, komunitate euskaldunakin harremantzeko eredu hori. Azkenean pixkat Euskal Herri barnia mosaiko kultural bada, bere berdintasun eta ezberdintasunekin, ez? Joan bihar zetan Brasileko karnabal hori ospatzera hemen bauko gure aberastasuna. Iguala izan lehike, joan bihar Afrikako lehoiak ikastera, hemen ez dazkigunean bertako animalixia zeintzu den.